Eleberri honetako historia gerra batean oinarritzen da. Ekialde hurbileko herrialde batean. Gure protagonistak hiru dira. Bixer, Musi eta Baz. 12-14 bitarteko nerabeak. Beraien helburua herrian dagoen frankotiratzailea hiltza da. Dakizu frankotiratzaileaz? Galdetu du Abazek. Oso ona dela, beste zer ere ez. Eta bat baino gehiago aldia? Ez, beti da bera. Nolatan dakizu hori? Balak beti bala. Lehenik zauritu egiten duelako. Hanka batean, sabelean, bularrean. Eta lurrera hartzen zarenean, lasei ibiltzen da buruan tiro arte. Horregaitik dakegu. Horregaitik gara hiru. Bat jetzen badu, beste biek bigarren tiran handik ateratzen den ikusi behar dute. Lagun bat amua da. Zoritxarrean sumindutako egoera batean, Bizrek amodioaren argizpi bat ikusi du. Zer ekarri dezake esperantza erraino horrek?